Kaixo, gu Sergio, Olaia, Maider, Malen, Andrea eta Xabi gara, eta gaur biosferari buruz aurkezpen txiki bat egingo dizuegu. Lehenengo zatia, Sergiok eta nik biosfera zer den adieraziko dizuegu. Ondoren, atmosferaren atalak eta atmosfera zer den Malenek eta Andreak. Eta azkenengo zatia, Olaiak eta Maiderrek hidrosferari buruz hainbat gauza esango dizuete. Biosfera ekologian lurreko izakin bizidun guztiak osatzen duen sistema da, inguratzen duen medio fisikoaren barne. Biosfera litosferaren, hidrosferaren eta atmosferaren multzoa da, argazkian ikusten dugun bezala. Eta azkenik, biosfera ekosistema globala ere bada. Lurrazalarekin kontaktan dagoen geruza da eta 12 kilometroko altuerara iristen da. Hortaz gain, geruza guztien artean finena eta dentsoena da. Geruza horretan daude bizidunak, hau da, biosferan, eta bertan erabakitzen du eguraldia. Bertan eratzen dira hodeiak eta bertako haizeek aire beroa eta hotza planeta osoan banatzen dute. Hurrengoa, estratosfera. Atmosferaren bigarren geruza da eta 12 kilometrotatik 50 kilometrotara eratzen da. Hemen dago izpi ultramoreak iragazten dituen ozono geruza. Eguzkiaren irradiazio ultramoreak direla eta oxigeno atomoak berrordenatu egiten dira bertan eta ozono deituriko 3 oxigenoz atomoz molekulak eratzen dira. Ozono geruza horrek iristen ditu eguzkiak igarritako izpi ultramore arriskutsuen portzentajerik handiena. Mesosfera. 50 kilometrotatik 80 kilometrotara arteko altuerara iristen da. Espaziotik datozen meteoritoak bertan desegiten dira eta izari ezkorrak bertan sortu. Termosfera. 80 kilometrotatik 600 kilometrotara hedatzen da. Eguzkitik datozen gama eta X izpiek ioi bihurtzen dituzte atmosferako atomoak. Irrati uhinak geruza horretan islatzen dira eta komunikazio satelitak bertan mugitzen dira. Metasfera edo exosfera. Atmosferako azken geruza da, 600 kilometrotatik gora hedatzen da, eta bertako gasen konposizioa oso bestelakoa da troposferakoarekin aldean. Osagai nagusia atomo arinak dira, nagusiki hidrogenoa. Hidrosfera lurraren lur-azpian, azalean eta gainazalean dagoen urak osaturiko sistema da. Beste planeta batzuetan ere aurkitu dute ur pixka bat, baina gehien bat gurean. Horregatik deritzogu planeta urdina. Ura lurrazaleko erliebean eragile nagusienetariko bat da, eta bere zikloa hainbat pausotan sailkatzen. Oraingoan, hidrosferako arazo eta konponbideak erakutsiko dizuegu. Arazoak, kontaminazioa eta kutsadura horren barruan sartzen dira. Kutsadura solidoak, likidoak, kutsazaile biologikoak, energia motak eta gasak. Gero ere baita errekurtso hidrikoen esplotazioak, lan hidraulikoen inpaktuak eta etxeko erabilera handiak. Eta azkenik konponbideak birziklatzea, hortza garbitzen iturria ixtea, ibaiak ez kutsatzea eta dutxa hartzea baino arren ura erresteko.